Ongi etorriak bakarrik edo biren saio berri batera. Eta gaurkoan, gauza ezberdin pila bat eta zitzen ingo dugu, egia esan, normalean gaia jartzen dut, baino eske egon ginen aurrekoan hitz egiten. Saio honi gai zehatz bat jartza pixka komplikatu da. Orduan, hori. Gaurkoan kafearen semea daukagu, bale? Kaixo kafearen semea, kaixo Jokin. Kaixo entzuten zait? Bai, perfe. Bai, primeran. Bale, orduan, igual hasiko gea aurkezten, bale? Agian jende gehienarentzako ezaguna zaia, baina, bueno, aurkeztu pixka bat zure hitzetan nortzean. Bueno, ni Jokin naiz, oreretarra, gipuzkoarra, eta 25 urte azkat. Eta, bueno, izatez, egon, tituluan biokimikaria naizela jartzeo, baina berez, bueno, momentuan irakasle naiz, eta kapain nun ere, ea, bueno, laster hezkuntza sistema murgiltzen naizen edo, eta bestela, bueno, ere, hor, tanteatzen nabil ere, aekan ibiltzeko, ea lortzen daten ere. Ta, uixe, batzakit, bueno, askotariko hobiak dazkat, hizkuntzak asko gustatzen zaizkit bar, eta pixka, bueno, sareetan salseatzen dut ere. Ba, bueno, TikToken hainbat kontu azkat, eta Twitterren nahiko aktibo nabil, eta pixka, hoiz esango nuke. Nolatan hasi zinen eduki sorkuntzan? Justo udan, egon nintzen lanian udaleko batzutan, eta bertan komentatu nun. Ni txikitatikan, hasi nintzen edukiak sortzen YouTubeen, leno, bueno, bere garaian gameplayak igotzen ikon gazteleaz, noski, leno gazteleaz bizi nintzen, eta bagero, nire albo hori aparte utzi nun, eta pixkat, berrogei aldian tabar, hasi nintzen TikTok gehiago kontsumitzen, eta hasi nintzen sortzen, eta garaian, ba, oso jende gutxik sortzen zuen euskaraz, egon Julen Portillo, batzen az, unien nula ezagutzen, gero eberan dugu ezagutu nula. Eta, bueno, pixkatera baki nuen, oi, euskaraz edukiak sortzea, eta, bueno, pixka baten bat, bideo baten bat birala intzan, eta hortik anasin intzan, baina bestela, bueno, oi, gustatu izan zaitela beti, baina egon naiz epoka batzutan aktibogo, eta beste batzutan, ba, desagertua, pixkat. Justo, nengonean galderak egite, oza, galderak pentsatzen ta hori, egon nintzen pentsatzen, aber, noiztik, neukan zure berri. Eta egia esan, erdi urruna bezala egiten zait, baino ezakitzeazten noiztik. Osa, nik zu ikusi zaitu TikToken, ikusi zaitu Twitchen, ikusi zaitu YouTubeen, ikusi zaitu Twitterren baitare, leku ezberdin pila dutan, baino ez nekin, osa, ez dakit nola iritsi nintzen zugana, egia esan. Euskal komunitatea ez da handia, zorionez gero handiagoa, baina... Bai. Eta nitzagoa baitare, hori oso interesgarria. Bai. Gero horren inguruan gauzat komentatu nahi, ba, bueno, hori gero. Ta hori, ba justo, urrengo galdera dijoa pixka bat komentatzen unarekin. Ikusi zaitugu plataforma askotan. Egiten duzu ezberdinketarik, osea, edukia sortzerako orduan pentsatzen duzu hau YouTuberako da, hau TikTokerako da, hau ez dakit zer, edo gogoa mateizun bezala. Bai, a ber, bueno, danetaik pixkat, ez? Esan bezala, bere garaian YouTubeen gameplayak igon ikon gaztereaz, eta geho, TikToken hasi baino lehen, hasi nintzen gameplayak igotzen euskaraz, igon ikon hiru edo lau, dakarrik, baina hor, YouTubeen bakarrik igoitu tolako bideoak, gameplayak. Gero, Twitchen, ba, batez ere ez bakarrik bideo jokotara jolasten dut, eta noiz benka gogoak dazkatenean, egia da, ba, azken hilabeteotan enazela oso ondo egon, oi, psikologiko kitar, orduan ez dutela indarrik izan ezerreziteko Twitchen, baina Twitchen batez ere hori. Bideo jokoak, eta geho, Twitterren, sin mas, irakurtzen zuten, osea, ne mierda gota ez ditut, tane iritziak, inork eskatu ez dizkiten iritziak. Eta TikToken bai, ze azkenian hiru kontu azkat, ordon bai berezten dituztela, dizutela, zea, edukiak ez, azkenan dago kafearen semea, euskaraz, pixkat, ne Twitter nintzen duten berdina, pixkat TikTokera egokituagoa, hau da, ne iritzia bota, eta, pues,
buruatzen zaiten gaiei buruz hitz egin. Jo dago, Jokin PGZ, eta zakit, bo, galizera zitu egiten detela, hasi nintzala ba, galegoz ikasten, eta praktikatzeko TikTok kontu hori sortu nuela, eta gero behanduago duela aste pare bat edo, sortu nuen euskaratik euskarara, bai TikToken, bai Twitterren, ez da, ne ustez, TikTokera enfokatuagoa dagoen, zara, ba, euskeraren ezagutzal pixkat zabaltzeko, lan, pixkat, kao, leheno komentatu bet, aekan murgildu nahi detela nere burua, eta hor nabila ere zedi maila prestatzen orduan, sin mas. Hoi da pixkat nere hizkuntzalaritza arloa, inoiz landu ez duten hori, asebetetzeko, eta ba, pixkat ikasteko, nik gehiago ikasteko eta pues, ikasten detena zabaltzeko ere, orduan hor bai edukiak direla bereiztu hauak, baina bestela, bo, ez dut ez pentsa, asko pentsatzen detenik. Atera gauza bat interesatzen zaitena, zen nire perfila bastante ezberdina. Gauzak egiterako orduan, beti pentsatu dut euskeraz egitean. Bueno, egia, nire lehengo YouTubeko kanala hori jende asko ez duzagutuko, eta ja borratuta dago, porque kriston lotxe ematen zian, katalana ikasten egon nintzen, eta orduan egin nun YouTubeko lehengo kanala izan zan, ni katalanez hitz egiten. Haupa. Eta borratu egin nun, porque kriston lotxe ematen zian. Baina hori kenduta, beste guztia euskera sortu dut. Eta orduan, interesgarri egiten zait, nola erderatik pasatzen zean, ostein dan zure bidea, erderatik euskerara, ez, euskerazko sorkuntzara pasatzeko, eta gainera, hizkuntzak eukidula, ere, joe, nik ezagutu eten zure fasean nola izateko, eukidula, dala komponente nahiko zentrala, ez? Nola izan da bidai hori? Bai, a ber, esan ez, nahi hezkuntzak beti gustatu zaizkit, eta txikitan hasi nintzen, aspertzen nintzen egun batean hasi nintzen italianoaz ikasten, enun asko segitu, baina bueno, hasi nintzen. Eta, de hecho, 2012an hasi nintzen japoniera ikasten, eta egon dunaz, 6 urtez japoniera ikasten, eta dauden 5 mailetatik bigarren altuena gainditu dut. Osa, azterketara aurkeztu nintzen, eta gainditu nun, orduan, hizkuntzak beti izan dian parte. Ia da, ba, nik etxian erdara gutxian egiten detela, eta, bueno, bere duan ikasi nula ere, eta orduan nahi bizitzen nahiko erdalduna zan, nahiz da euskaraz jakin, eta, osa, euskaraz ondonekien, baina nun bat ere erabiltzen, eta lagunak euskaraz aitzen zian, eta, hola. Hola dana, orduan, egia da, unibertsitatean negola, ze gaina karrera gaztelea zein nun, momentuan nintzalako ausartzen euskaraz egitera, momentu baten buruan klak intzun, ostia, igual nebizitza euskaratu barko nuke, ez? Eta justo euskaren egunan aipatu nuen hori, zala, eskerrak ematen diotela iraganeko Jokin horri, euskaraz bizitzea erabaki zuen Jokin horri. Ez dakit zen momentuan izan zen, ia da hasi nintzala beste, ez dakit, inguru batzutan murgiltzen, ba, adibidez abes batzan hasi nintzen, eta abes batzan ba, guziz euskaraz egiten nun. Eta hola, orduan, bueno, hasi nintzen pixkanaka, sareetan ere, gogatzen ez, Twitterra irekin unean 2010an, beste kontu bat zala, kontu hau. Txokatzen nula elebitan, baina behin, pues, baten batek esan zitela. Eta zertako egiten duzu euskaraz, gazteleaz danok ulertzen bai zute. Pues, eta arrazoia eman omen nion, zegero, dana gazteleaz egiten nun, baina, bueno, pixka, kontzientzia hartu nunean, bai, eta hizkuntzaren, bueno, dana izan zen, oain pentsatzetela, armairutik atean intzanean, hasi nintzen politizatzen gehiago. Pues, sartu nintzen LGBT talde batean eta orduan horrek eraman nindun politizatzera. Ze LGBT borroka politikoa da. Orduan, hortikan, kao, ni bilakatu nintzen gaur egun naizena eta hortikan nik uste ere da torrela euskararen aldarrikapen hori. Eta mismo independentzia bar, urranditan sartu gabe, ni armariotik atea baino lehenen nintzen independentista.
Adibidez, ez? Orduan nik uste hortik handatorrela, ez? Unibertsitatean pixkat politizatu nintzala arlo askotan, feminismoan, LGBT-en, Euskaran tabar, eta hortikan etorri zala beharra, ba, eremu guztietan Euskaraz ditzeko, bai eta sareetan ere, orduan noski gaur egun pentsa ezina egiten zait, edukiak gazteleraz sortzea. Erdaraz sortze ditut, ba, erdaraz ikasten dutelako, ez? Galegoz ikasten dutelako, baina ez dela, pues, no sé, naturala egiten zain ja gaur egun, zorionez, euskaraz sortzea eta aritzea sareetan. Honekin erlazionatuta, urrengo astean daukat pentsatua, osa, hau da, erdi galdera erdi espan, bale? Primeran. Nere kezketako bat da mundu frikia eta euskera. Zen, neri gertatzen zitzaidan, ni izan naiz ikastolako umea, vale? Nere ingurua euskeraz, herri erdaldunean gainera, herri erdaldunean euskeraz, egiten du dauka komponente, sentimentu kolektibo baten komponente oso fuertea, osea, herri erdaldun batean euskalduna dana, herri erdaldun batean euskalduna da, esan nahi dut hori dela. Eta aldiz, mundu frikietara gerturatzen ginenean, dena erdera zan, dena gaztelera zan. Bai. Eta horrek sortu du nere barruan kriston austura, osea, niretzako izan zan bendizio bat, eta 5.000 aldiz esangoet, atopia sortzea, atopia bezalako proiektuak sortzea, zalako bi munduren batura. Eta hori zan, osea, hori niretzako oso gauza potente izan zan. Baina denbora askoan, izan da nere gatazka foko bat, segunze espaziotan, nere hizkuntza, osea, edo nere zaletasunak edo nere hizkuntza. Bakizu? Bai. Bai, osea, guztiz, osea, ni oso bideojoko zalea naiz, eta, bakigu zer, ze jokotara jolastu dezakegun, euskaraz, eski kasi ez zerranda baten jarri ditzazkegu, oso gutxi delako. Eta, oi, pues, bai, ni amorru amatit, osea, batzutan triste jartzen az, ikuste dut nian beste batzuk beren hizkuntzetan jokatu dezaketela ba, maite duten jokoetara. Ostia, nik pentsatzen, izugarri ezango litzakela Animal Crossingea jolastea euskaraz. Sims jokoa oso zalea izan naizela bizitza osoan, hortara euskera zaitea dezakit, ostia. Eta horrekin asko, asko galtzea, no se, nahi kristonen bide matei ategia esan. Eta adibidez, ez bakarrik bideo jokoekin ez, bain ikusten ean ba, Disney Plusen ez, katalanez bat katela edukiak, edo, bueno, ezakit, oso ondo, kristonen bidea maten ziten ere, edo, inkluso Katalunian filmak katalanez botatzen dituztela zinemetan, osea, ez guztiak noski, eta zilegitasun osoz kexatzen dira, baina, ostia, nahi hoi, horrek kristoen bidea maten dit. Hemen esan behar dut, gogoratzen duten aldi segurutako bat zu ikusi zintuala erdi aspaldi, ez dare super aspaldi, izan zan, Papers, Please euskeratu zutenean, egintzen ulako, serie bat egintzen ulako horrena. YouTubeen, bai. Eta... Ostia, eske, Papers, Please, bideojoko hori, pilo bat gustatzen ziten gaina, begaraian, gaztelea zaitzen nintzanean, Sims jokoaren gameplayak igotzen youtubera. Ne youtuber favorituak Mexikoko neska batek igozun bideo, bueno, intzun zuzeneko bat Papers, Please jokoarekin, eta hor ezagotu nun, jo, ostia, netzako jokoi nahiko berezia, eta youtuber hori, bueno, gaina ni batxeroan nintzala izala gaixotasun, bueno, gaixotasun arraro batek jota, eta, kao, nik hoi oroitzapen oso ezakit oso berezia katez, horren inguruan eta netzako oso importantia izan zen nire bizitzako etapa hortan. Eta olako joko bat, ezakit, hainbeste maitatzen nun joko bat, euskaraz ikustea, ostia, superpozik jarri nintzen. Bideo jokuen munduan eta baude gatazka asko oso potenteak eta baude entorno toksiko bastante indartsuak. Claro, evidentemente horri aurka egiten dio jendea dago, o sea, hori esan nahi dut. Hemen ez da o de abro, ez. Ba horri aurka egiten dio jendea, baino bai egia da jende askok online jolasterako orduan eta eukitzen dula beldurra handia, ba jaso dezakeen feedbackagatik, ez? Ez da. Ta orduan bihurtzen dela espazio bat
oso maskulinizatu eta mega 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 toksikoa momentu askotan. Batzuk beldurragatik, beste batzuk interesa galtzen dutelako horrelako joerekin. Eta azkenean hori eta bueno, kontua da, baude kolektibo batzuk, nik ezagutzen dut bat, porque laguna da bat, streaming con orgullo deitzen dianak, eta egiten egiten zuten, o sea, beraien helburua zan sortzea espazio bat zeinean LGBT komunitateak streameatu zezaken, jolastu zezaken eta babestu sentituko zan eta besarkatu sentituko zan. Eta horrelako espazioak super interesgarriak dira momentu batzutan babesgabe sentia daitekelako jendea, ez? Eta igual nik hizkuntzaren az aparte, hizkuntzaren gatazkaz aparte baita ere ikusten dut hori, ez? Bai, eta guzti zaoz, eta super garrantzitsuak, osea, interesgarriak baino garrantzitsuak egiten zaizkit. Espazio horiek egia da, pues, berbadanik hori ez detela inbeste bizize, osea, jokatu ditu den jokuak orokorrean, jokoien komunitateak etzian bat ere maskulinizatuak, zian kontrakoa, emakume asko eta LGBT pertsona asko, izan Sims jokoa, izan Animal Crossing olakoak, eta bestela, bueno, nik interakzio asko ez ditu alako izan. En plan, enintzan, jo que se, Call of Duty edo Fortnite zalea olakotara, enaz asko, olakoetan ez naz asko aritu orduan. Nik arazo hori, nik neuk ez dut pairatu, baina ia da existitzen dela. Eta ez bakarrik LGBT ontzat, baizik eta nik uste emakumeen zatere, beste ekimen batzuk, bueno, ikusi dituan, noizbait, beste ekimen batzuk, ba, oi, emakumeek sortzen dutela, espazio bat, haiek ere, seguro, egoteko, olako espazio maskulinizatuetan eta. Bai, nik asko jarraitzen duten proiektu bat, Todas Gamers deitzen da, eta eta antzeko, polio haundi batzuk egontzian, eta nik dakiten ez, esango nuke hortik datorrela. Niri kuriosoa egin zaidana, ze TikToken ikusten dudana, hain handi batean, zure bideoak eta zuri esker ezagututako galiziarrenak dira, baitere hor egia da, gero, Ola Xion Mario ezagutu nula, ezagizure gatik edo beste baten gatik, baino bastante fan egin nintzen, porque dauzka formatu batzuk super interesgarriak, eta batzutan egiten ditu TikTokeko rekopilazioak, o sea, benetan, fanísimo. Eta, YouTubeen, bai, super nola. Eta gertu izan, naiz, gainera. Bai. Eta gero baitare elkarrizketak egiten ditu hizkuntzaren ingurukoak eta horrela, eta super interesgarri iruditzen zait aspektu askotan. Bai, eta orduan aipatu nahi dut. Galdera. Bai, horia, Galiziera ikasten eta galiziar sortzaileen munduan nola joan zara sartzen. Iritzizea, hasi zinen, ulertu zen detenagatik, bale? Hasi zinen zure kabuz, eta ikusi zaitugu baitare, joder, nik ezakit, Galiziar Star Sistemeko kide dian, bale? Baino, baude pertsona batzuk bastante relevanteak zintzukin ikusi zaitugun kolaboratzen eta guzti hori. Nola izan da guzti hori? Bueno, a ver, gauza, ni hasi nintzala, bueno, galego, esan bezala, hizkuntza gogoko ditut, eta italianoakin hasi nintzen bezala nezta utzi pues, bi egunetara. Eta japonerakin hasi nintzen bezala eta sei urte zegoen nintzela ikasten. Galegoakin berdina gertan zaiten gaina ne familian parte bat galizakoa da. Beraz, bueno, mintzator banekan lotura. Ez? Orduan, bezetakin nola hasi nintzen interesatzen gehozta gehiago, ia da pues, eduki sortzaileren bat ezagutzen nula, akele, oan ja jatu futzi dula, eta bar. Baina, bueno, interesatu nintzen, eta hasi nintzen, galizeraz ikasten, interneten aurkitu nun liburu batekin, oain ikuste detela, eta ala, bizka, libur, ez dut esango mierda bat dela, baina, bueno, pixka eguneratu beharko zuten. Eta nik nahi nuna zan, hitz egitea, praktikatzea, eta hori, ba, nire inguruan ezin nuen egin, enaz Galizan bizi. Beraz, inuna da, zan TikTokeko kontu bat sortu galizeraz hitz egiteko zen noiz behinka igo izan dut kafearen semera
Galizera bideoren bat, baina enun nahi kanal hortan edo kontu hortan erdaraz edokiak egotea, nahi nun kontu guziz euskalduna izatia. Beraz, erabaki nun bereiztea, eta hola, ba, hitz egin dezaken galizeraz lasai asko beste kontuari eragin gabe, ez dela egia ze beti azkenean pertsona berdina naiz. Orduan beti dago eragina. Orduan hasi nintzen sortzen eta gertatzen dena da super exotikoa dela. Claro, Galize, pues, guri ere gertatzen zaigu ez, baina galizer batentzat ikustea euskaldun bat derrepentian hasi dala galegoz ikasten, eta ez hoi bakarrik, baizik eta edukiak sortzen galegoz, ostia, ikusten dugunean, Euskal Herriko batek edukiak sortzen euskaraz, ja, eskertzen dugu eta txalotzen dugu, ba, imaginatu Euskal Herritik kanpo jaio eta bizi den norbait, agertzen danean, hor euskaraz edukiak sortzen, ba, noski, exotikoa egiten zaigu ez, orduan berdina gertatzen gainera, ni hasi nintzen hitz egiten, eusten, ba, nire amonak izango zuen zera, dialektoari edo aldaerari. Orduan ja, are exotikoagoa, ez? Azkenian ja, ez sortzen ari zea, gainera, ba, ez dana, bueno, estandarra bada, erabiltzen duten fonetika, baina, bueno, ez dala fonetika edo tipikoa. Eta inkluso, hasi nintzen ere ikasten, galegoa normativa reintegratuan dala, bueno, normativa bat, ortografikoa azkenian parekatzen dula galegoaren eta portuguesaren ortografia, bueno, sinesten dutelako reintegrazionista eta sinesten dutelako nik, hizkuntza bera direla. Lusofonia egiten zaio, ez? Lusofonia izango litzateke, ba, hizkuntza hori galegoaz edo portugesa deitu hitz egiten duten herrialde multzoari. Ba, bueno, ordun hasi nintzen gainera ortografia horrekin ordun semas. Hain exotikoa nintzen eta gainera jendia hasi zen asko komentatzen, asko interakzionatzen, ba, bueno, pixkat birala intzala Galiziatik ere nire kanala eta gainera Galiza eta Euskal Herria ez dira Katalunia bezala, Katalunian sortzaile pilo azkate TikToken, eta arrunta da haientzako, normala da haientzako, katalanez sortzea, hemen noa indik ez gabe puntu hortan, eta Galizan ez da ere. Beraz, pues oi, eduki sortzaile gutxi baldin badaude, eta topatzen badatzu bat, bitxia dana, orduan mirala itxen da, eta, bueno, zentzortan geho Galizera jo nintzanean ere, jendea ezagutu nuen, eta bat, bueno, hortik handana. Neri, bueno, komentatu izatago baino, neri kriston graziosa egin zitzaian, eta gero zuk esan zenean gauza bat, arrazoia daukazuna, bueno, ez daukat arrazoia ez daukazula pentsatzeko arrazoirik, hasi que arrazoia eukiko ez du, eta da, zera, geadarena. Neri atentzio asko egiten zian, nola, zera, zuk hitz egiten duzu arau batekin, ez dana, nola izateko, Galiziar erakunde autonomistek eta bultzatzen duten araua, eta gainera hitz egiten duzu geadarekin. Eta geada horrek moskatzen zuen jende asko, nik flipatzen nun horrekin. Bai, geadakin gertatzen dana da, bueno, a ber, noski nik enun egiten geadaren fonema originala ni kostatzen zaitelako, bizka moldatzen nahi ez, ea hobetzen duten, baina, bueno, geadakin gertatzen dana da, naiz eta G izkiaren zera, fonema zabalduena izan, oso estigmatizatuta dagoela Galizian, eta bueno, lotzen dela asko, ba, landaren muakin, eta, bueno, bakizu, klase basoakin. Geadaz hitz egitea, gainea, ez da normalena, ze kanpotarrak, bueno, kanpotarrek ikaste dutenean galizeraz, hitz egiten, bueno, gea esaten duk ge, ez dute ge esaten. Oso arrotza egiten zitzen, ziren aiei, pues, kanpotar batek geadakin hitz egitea. Eta nik ez dut ulertzen, zeratik jendia moskiatzen zen, oraindik ez dut ulertzen, baina egia da hori oso estigmatizatuta dagoela, eta jendiak inkluso
Ostia, Galizar askok pentsatze dute ez dala normatiboa jeadakin hitz egitea. Naiz eta, ba, realakan jagailegak, bi aldaerak edo bi ahoskerak babesten dituen. Horon kao, ostia, zait, da muy aturbea bat. Gaina, realakan jagailegak askotan babesten ditu gauzak. Da bixat, arraroa galegoak indakaten joera, da geroz eta ahalik eta espainolizatuagoa den, baina ezberdina mantendu dadin, ez? Piskat jokatze dute hola, baina beti ere portugesera gerturatu gabe. Adibidez, bueno, en galego kontuak eramaten duen duen tipuak, Jon Amil, nire laguna dala. Esan behar dut, komentatu zidan, esan behar dut, bai. Noiz baita hemen gonbiatu izatea nahiko genukela baita, ere? Vale, segi, segi, segi. Na, gaina, bai, hortxe da bila tope euskarek astan. Bueno, Jon Amilek esan zidan behin, ba, Real Academia Galegako lehenengo presidenteak, ba, ortografia aurkeztu zutenean esan zuela, ez? Bueno, umeek ez zutela ulertuko, ba, galegoko klasean ortografia bat ikastea eta gaztelerako klasean beste ortografia ezberdin bat ikastea. Ez zutela ulertuko. Eta hori zara arrazoi bat, ba, ortografia hain antzekoa izatea. Bure, antzeko aski kopiatua, kalkatu izatea. Horonka, beti, pues, noski, hor, ba, besten dero, zabaltzen den aldaera, ez da geada duen aldaera, naiz, eta geada izan, bosoi, esan bezala geografikoki nagusiena. Bueno, orduan, ez dakit. Ez dut ulertzen zergatik moskiatzen ziren, baina bai zergatik egiten zitzaien arroza. Eta honekin, beste gai bat, relazionatua, bastante relazionatua, da hizkuntza minorizatuena, bale? Ni pertsonalki, bastante hizkuntza minorizatuen, hizkuntza minorizatuetan sortzen duten pertsonen zalea naiz, eta, bueno, saiatzen naiz, alik eta influentzia gehien eukitzen, alik eta hizkuntza minorizatu gehienetakoak. Kao, evidentemente, gehienak Espainiar estatukoak dira. Hori esan bar noen. Hori alako ulertzen dut, oza, erresen egiten zaitenako ulertza, hori guztiz egia, baino hori. Eta orduan, nire galdera da, inguruko hizkuntza minorizatuetako sortzaileen artean komunikazioa badela uste duzu? Desiragarria da edo ez da beharrezkoa. Agenda komuna daukagu, hau da, arazo berdinak dauzkagu, realitatez berdinak die eta orduan bakoitzak bere bidea egin behar du. Askotan eukitzen dut gatazka horren inguruan. Askotan eukitzen dut. A ber, galdea latza. Ez dakit, ez dut uste agenda komunik dakauna. Noski, Espainiar estatuko zera hizkuntza zapalduak, ba, bueno, aman komunean dakatena da Espainiar estatuak zapaltzen ditula, ez? Eta zentzu hortan, ba, bueno, ba, zentzuren bat, ba, bueno, elkartasuna bai, baina nik uste, ba, lehen osan bezala, ez? Kataluna beste puntu batean dagola, eta noski, pues, ondo dago, ba, bestia, ne ustez, da, batzutan kostatzen zaigu, edo zaio, jendeari, ez dakit, ba, besa hori helaraztea, ba, bizkat paternalismoan erori gabe, eta, no se, zaila da, gai zaila, baina, bueno, ne ustez, oza, ezin dugu ez da ere munduko borroka guztiak, defendatu, no se, elkartasuna beti dago ondo, eta, ba, ez dakit, ba, ari ez, 3000 Twitch proiektuan goatzen naiz, ba, galegoek lagundu zutela, ez dakit katalanek egin zuten zerbait, baina, bueno, galegoek lagundu zutela zabaltzen, eta ba, guk zabaltzea haiena pues, normalena da, eta osea, no se, guztiz zilegikoa, eta ez bakarrik ba, hori Espainiar estatu edo Frantziako estatuak zapatzen dituen hizkuntzakin behar bat direla gertuenak dazkagunak, ez? Baina, bueno, azkenean zaila da, iristen zaigun informazioa ere mugatua da, ezin dugun danataz jakin, eta ezin dugun munduko hizkuntza zapaldu guztiak ezagutu, adibidez, ba, hemen hegoaldean behintzat gaztelera dakigunez, bon, iritsi zaitere ba, Amerika Latineko hizkuntza zapalduen inguruko informazioa, eta ikusi ditut eduki sortzaileak, ba, ketxuan, tabarra,
interesgarria da, eta horiek ere babestu behar dira, ez? Baina, ze puntu baino dakagun, ez dakit, ermua komuna, edo, agenda komuna bat, enuken besteako esango. Osa, galdera hori zijoan pixka bat bideratuta, aberrau gagien ere frikismoa, bale? Baina, ez dakit, badago adibidez zailtasun bat, hizkuntza ezberdinetan egoteko bideojokoak. Badago zailtasun bat, textu boiz mobidak, hizkuntza ultra nagusietan funtzionatzen dute, baina bestetan ez dute funtzionatzen. Nik esaten nun, pixka bat, horrelako, baude, yeah. Desafio handi batzuk, garrantzitsuak dian hizkuntza guztintzako, eta bakoitzak bere hizkuntzarena bultzatzea, bai, egin daiteke eta agian lortu daiteke, baino ez ote dan hizkuntza txiki pilatako jendea saretu eta elkarrekin, ez? Gauzak bai, osea, indarrak elkartzea beti egongo litzateke ondo, baina zaila da, osea, saretze hori azkenean eta bakigu ezagutzen da eta nola mugatuko zan saretze hori, ez dago lagaizketa ere. Osea, saretzea baldin bada ba, Espainiako estatuak zapaltzen ditu hizkuntzen sarea, baina, bueno, ba, kigo azkenean mugatuko dela hortara, pues azkagun dinamiken gatik, joeran gatik, eta bat, ez dakit idealena den, baina, bueno, beti elkart laguntzak, barkatu, indarrak elkartzeak beti lagunduko du, eta, por cierto, horren arira, komentatu didate, Google-eko voice assistantza asistente horrek orain euskaraz funtzionatzen duela ezakit. Aurreko Android zeharik, baina esan didate euskaraz funtzionatzen duela. Aurrekoan kontatuzun Maite Goñik orain egongo dela ahots bat euskaraz Nerea deitukoana oker ez banago eta hori testutik ahotsera pasatzeko eta horrelako gauzetarako funtzionatuko duna agian hortik joan daitezke tirak edo agian ez dakit. Baino bai, nik esaten nuen ahots asistenteak, bueno, Jon Amile komentatu zialako euskaraz funtzionatu zitzaiola aurreko unean ta. Orduan, urrengo gaia osasun mentalarena izango da, vale? a ber, sare sozialetan eta jendartean orokorrean geroz eta presenteago dagoen gai bat da osasun mentalarena. Duela hainbat urtetik ona nabarmenki doa arazoa erraldoia bihurtzen. Esan nahi, eta arazoa beti egonda, baina azken urteetan askoz nabarmenago egin da, eta nik uste azken bi urteetan esageratuki presente egindala txarrerako. Txarrerako eta onerako. Pandemiaken. Txarrerako eta onerako. Bai, zuk ere aipatu izan duzunez, eta hitz egiten den gehienetan, teorikoki edo hirugarren pertsonan egiten denez, zein da zure esperientzia? Kontatu, nahiko bazen igu. Nire azkeneko bideotan komentatu ez, TikToken galegoz komentatu izan dut, ba, erekian ez, bueno, pixkat memeak egiten, eta zea, milenialon, ez dakit milenial naizen, bueno. Humore honekin ez komentatzea beti, ba, bueno, bintzatu hain bakit ez dakitela kantatzen abes batzan, antxietatea dakatelako ez beste baten gatik, no se. Bai, holako, edo psikologora jotan azela komentatu izan dut, aurrekoan kafean enxemean ere inun bideo bat oso gainetik anitza egiten. Baina, bueno, ba, hoi, osasun mentalari pixkat, osasun mentalari buruz pixkat hitz egiten. Eta, bueno, Twitterren azken aldian ere komentatu dut, bueno, oain ere jendia hasi dalako hitz egiten. Ne esperientzia, pues, osasun mental mierda bat dakatela. Deko, etxo mierda nagoela, aspalditikan, dia aspaldiko kontuak, baina oain hartzaleratu direla gehien bat, eta, bueno, kostatzen dala, izatea, itxuen, misiri, arte ireki behar diot, bueno, sartu misi, nekatua, ale, bueno, markatu. Zendala itzaitea horri buruz, eta ne ustez, tabu asko, hautsi behar dia, baina ez bakarrik, ba,
jo que se, gaizki zaudenaren tabua eta osasun mentalari buruz hitz egin dela, bai ez, hori ere importantea da, baina eta noski importantea da aipatzea, aldarrikatzea eta salatzea hau badela ere baliabide kontu falta eta gaur bertsiokatuet ari bat gazteleraz zala. Ba, hoi kontatzen zula, bale, beti esatea iguzute eskatu laguntza behar bat zute, baina nori, eta kontatzen ditu bere esperientziak ez, nola pues, medikuan ba, balio gabetxe dituzte bere arazoak, psikiatrak edo lagunek, ingurukoek ere, eta azkenian askotan edo inkluso profesionalak ez daudela prest, edo lagunek ez dakitela nola egin ez, orduan, kao, laguntza eskatzeana erresa dela esatia, baina bueno, baina hortaz aparte, ne ustez, hautsi behar dira beste tau batzuk, azkenean, adibidez, nire kasuan, nire arazo gehienak oso, ez dakit, oso jatorri zehatza daukate, noski ez dira bi bakar, baina momentuan arazo gehienak datoz familiagatik, eta izan duten harreman abusibo batengatik. Horrenka, ez familien gatik, familiaren inguruan hitz egiteko tabua ere badago, ez? Komentatzeko ba, zenolako harremanak ematen dien ba, eta seme alebikiko. Ostia, ez da asko hitz egiten, eta horrek arazo asko sortze ditu. Dago jende asko, gazte asko, terapiara junbardea da, bueno, ezakit, gurasoen eraginengatik batez ere edo baita ere, ez? Eta hostia, familia desestrukturatuei buruz eta hitz egiten. Eta ez du laguntzen ez da ere, ni momentuan terapia pribatura joten naz, pagatu ezaketelako eta lana dakatelako. Baina duela bi urte, lana enunean, behar nuen ere arreta, osasun arreta behar nuen, eta ezin nuen pagatu, eta nik bintzatzen zakat negurasoen babesa, negurasoak ez dakite terapiara juten nazela digidez, ez? Eta ez dakite, nazelako kapaza esateko, nazelako kapaza kudeatzeko horrek ekarriko duen guzia. Osa, ez kapazaia askotan nire logelatik ateratzeko, ba, hori guztiak kudeatzeko, ba, are gutxigo. Eta harremana posibui ere, edo jasandako erasoi buruz hitz egitea ez da erraza, ez da ere, eta horrek asko baldintzatzen dizu. Alde batetik, erasoak pairatzea, eragutziko erasoak, sufrikziak, eragiten dizulako, ja, arazo, edo dizkizulako arazo asko. Baina, bestetik ere, arazo horiek edo eraso horiek salatu ezin izanak beste arazo batzuk sortze ditu. Azkenean ezin badezu salatu hori edo salatzeakoan sufritzen badezu nik adibidez salatu izan dituanean sexu erasoak errudun bilakatu naute zentzu batean edo bestean. Esan ez azkenean kritikatu naute hori egiteagatik, iraindu naute esateagatik eta gainera inor seinalatu gabe egin ezanagatik, osea, nik ez detela en plan tipo honek indit hau, ez, osea, eske gainea ez gara sartzen ez da hori egitera, ez? Baina, orduan, egiten duzu nian, bilakatzen zera pixka, bilakatzen zaituzte errudun, eta horrek ere, ez dakit, eragin handia daka zure osasun mentalean, ez da bakarrek erasoak pairatu dituzula, ez eta geho atzean dagoen guzi hori, eta horrekin ere hau txin behar da, osea, esanet, oso deserosoa da erasoi buruz hitz egitea, eta nire kasuan gaina, ba, kite igual, behar bada inkluso erratxago izan daitekela, ze, adibidez, nire ustez dakit ez azkenean, ez dut bizi, baina emakumen kasuan behar bada zailagoa izango da salatzia, kreston presioa dakatelako jendartean bertan, baina azken batean, hoiekin ere hautsi behar da, osea, eta hoiekin hautsi behar da hitz egiteko ze hori ere zaintzakin eta osasun mentalakin lotuta dago eta familian ematen diren dinamiki buruz kuadriletan edo lagun artean ematen diren dinamiki buruz eta bikotekideen artean ere ematen direnei buruz hitz egin behar da eta noski baita ere ba hoi osasun arazoei buruz
identitate buruz ta gozi horiek ere da gaia oso sakona ta hostia, oraindik lan asko dagoela, nik ez dakit non enfokatu, osea, ni naiz batere aditua, nik bizi detena neria da, eta nera zaldazka, eta, ostia, eta batzutan inkluso, guk geok balio gabesten ditugu gure arazoak, esango eta diez, adibet jartzen arren, ostia, nola repikatu nahi zen, bueno, adibet jartzen arren, ba, eremu militantean ez, nik askotan, aitzakiak asmatu ditut zerbait ez egiteko antxietatea ematen zitelako hori. Eta hori ez da bidea. Hor, balio gabesten ditun, nire arazoak ze, esaten un, jo, eske antxietatea gatik dala esaten badet, ez dute serio hartuko, eta ez da agia. Ez da agia, hori nire barruan zegoen, zorionez, nire inguruko jendiak baloatzen du, orduan, ez da egia, baina azkenean aitzakiak sortze ditugu, eta horrek ere, aitzakiak sortzeak berak, eragiten digu urrengotan aitzaki gehiago sortzeko ze erreforzatzen dugu sentimendu negatibo hori dala ez dela nahikoa, ez? Ban ez dela aitzakia edo ez dela arrazoi garrantzitsu bat gaizki egotea edo antsietatea izatea ba hori egin nahi ez izateko. Ta ostia, ba, no se, oa indikan nire supererrota egiten za, eta Twitterren supererraxa da, esatia, porque erdi memean esatezu, edo esan dezakezu, ez? Ez que jaja, pues dago 25 años e presionek izate lol, vale, esan dezakezu, sakonago ere izan daiteke, baina nire ustez errexagoa da, baina bizitza errealean, ezagutzen zun jendia di aitortzea gaixi zaudela, eta behar badetu denean prest, hitz egiteko zergatik zauden gaizki edo esateko nola sentitzen zean eta batez ere harreman ezakit ezain naturalak direnean ez adibidez nik gurasoekin nazkapaza esateko edo hitz egiteko honi buruz bat ere sekula osea pentsa ezin egiten zait orduan ostia, gauza tabu asko, hortxi behar dira, eta gauza asko eta zitzei, bara dezakit, zait. Igual gehiagin enroiatu nahi zen, kepe esago. Ez ez super interesgarria izan da, eta esan dituzu gauza batzuk oso oso baliagarriak. Nik normalean hitz egin detenetan horri buruz sare sozialetan zen ni ere bastante pertsona destruituan, ez? Bueno, danok, nik uste. Ba, horri buruz hitz egin izan detenetan askotan desgarrotik hitz egin dut. Eta ni desgarrotik hitz egiten detenean, oso desgarrotik hitz egiten detenez, gero baita ere horrek eragin diteneri jendeak nigan nerekiko daukan pertsepzioan. Tarduan, autoestimua suntxitu ditazko maila oso importante batean, hautsita agertzea gatik, nekoan beharra hautsita agertzeko, baina aldi berean, hautsita agertzeak egiten zian sentitzea, jendeak etzule egon nahi nerekin, jendeari lotxe sentituko, sentiaraziko niola, edo ez nindutela serio hartuko. Tarduan, zerbait planteatu behar nunean serioa, ez nindutela kontuan hartuko, ni naizelako mamarratxo dramatiko bat. Eta hori kriston mobidotea da. Ez daukazulako, daukazu oso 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 bide estua, osasun mentalarekin, osasun mental kebratuarekin, osasun mental kebratua manejatu, eta ez erortzeko, ez? Ez erortzeko zulo batean, izan A edo izan Z, baino da oso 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 bide estua. Eta, nire lagun bat, Bartzelonatik bueltan zetorren, eta autobusean, pertsona bat zegoen, bere ondoan. Eta esan zion, jo estudiado psikologia en la modalidad de paciente. Eta esan un, de los míos, benetan. Eta, bai, asko gustatzen zait esatea hori, porque nik uste momentu askotan psikologiko, bueno, emozionalki hautsiak gaudenok psikologora eramatea ikusten dula jende askok soluzio bezala. Hau da, arazoak tratatu beharrean eta juntzu zehala hautsita dagona juntzu ezberdina zehala juntzu tal, eta horrela konpontzen diala.
Eta uste etori oso bide txarra dela. Ah, bai, noski. Bai, bai. Bai, azkenean, terapiaren helburua ezin da izan zu aldatzea eta zu moldatzea edo zera jendartera. No sé, no. Ez que sentitu naiz bastante identifikatu esan dituzun gauza batzutan eta orduan gelditu naiz pixkat. Baino interesgarria iruditzen zait, o sea, a ber, da oso zaila modu egokian espresatzea, verbalizatzea, baina bai iruditzen zait mutilekin espresatzerakoan segunze gauza dala bastante probableagoa. Ez serio hartzea edo ridikulizatzea edo horrelako gauzak benetan laguntzea baino. Osea, neri, osea, ni daukat mutilekiko abertsio bat oso handia, eta besteak bestea, porque kontatu izan ditut, irekin naizenean, ez naiz kontuan hartua izan, edo iraindu naute, edo barre egin dute, izan daitekela munduko intentzio guztiare, bueno, munduko intentzio guztiarekin, esan nahi dut, Ja, brometa naizea, ose, hau imposiblea da zuri gertatzea. Baina, ni sentitu naizenean ulertua izan da neskekin, euki dituten lagun neskekin. Ja, bueno, errosagoa da, ez? Azkenean, ne ustez, ez? Da, ez daki, beti esateet, LGBTok gehan ulertu ezako gula dibidez, arrazakeria errosago, eta ulertu gabe, ze txuriak baldin bagea, ez dugu guztiz ulertuko, edo errazagoa da ez, feminismora ulertzen eta emakumea ez izan. Orduan, azkenean emakumeek dakaten karga ekstra hori. Horrek errazten du lana, ez? Eta azkenean gizonezkoi serio ez hartzea da maskulinitatearen eta patriarkatuaren beste ondorio bat. Orduan, ez zait batere arrotza edo nau batere harritzen emakumeek errazago ulertzia. Eta, de hecho, ni seguroago sentitzen naiz emakumeen artean ere, eta adibidez, psikologoa bilatzen nuen bilatu nuen momentuan, emakumeak bakarri bilatu nik joan adibidez. Nik, zakit, irubitzen zait espeintzaneko normala, eta ulergarria gainera. Nik eukin nun azken psikologo mutila, bueno, nik UPYDeko aitze jot. Ze, bo, berak esatezun, etzekila euskeraz, porque bera zegoela batuaren kontra. Eta, porque ezan txikitan entzuten zuen euskera, eta orduan, pues erderaz itzaiten zuen. Eta orduan deitzeiot UPYDekoa, ez dakit UPYDekoa, zamea berdin dit. Eta, bai, bilatu nun, ez dakit zazki bilatu nun neska izatea, baina bai bilatu nun euskalduna izatea, behintzat UPYDekoa ez izateko. Eta hori, bueno, momentu zondo, momentu zondo. Postan nahi. Egun batean nahi detala ere, eta, hau, eske, gai hauteren egin nun, porque egun batean nahi det, osasumentalaren inguruan hitz egin, eta irutzen zait, oso zaila, nola enfokatu zen, hitz egiten baldin badazu espertoekin, bale, datu asko emango izkizut, eta bar, baino oso hirugarren pertsonan hitz egiten da, eta joera handia dago, ez? Osasun mentalaren inguruan, hirugarren pertsonan hitz egiteko, hau beste gertatzen zaien zerbait da. Eta nahi horrek pixka repeluzen ematen dit. Beste gertatuko zaie, baina neri ere gertatzen zait, eta nire bizilagunari gertatzen, ez dakit nola esan. Osea, eta orduan, baina, klaro, oso zaila baitare, lehengo pertsonan hitz egin, eta, osea, hor dago, oztasuna eta morbaren arteko balantza bat, ez? Eta horri bili behartza, hori da zaila. Eta orduan, nahiet, gai hori landu, baino ez dakit oso ondo nola. Uh-huh. Bueno, esan dituzun gauza batzukin, lotuko eta hau, zure sareko jardueretan beste foko bat, LGBT komunitatea bizibilizatu eta gorroto diskursoen aurka egitea izan da. Azken egunetan, bastanteko polioa handia egonda, bueno, azken egunetan ez, azken denboretan bastanteko polioa handia dago, baino azken egunetan egonda polioa handi bat, zeinaren inguruan zure iritzia ematen egontzean. Hitz egin nahiko bazenu, hau da zure tartea? Ene, agar nire dukietan beti saiatzen naiz kutsu politikoa uzten ez, eta beti ingoet LGBT komunitatearen alde, ingoet euskaren alde, ingoet feminismoaren alde, noski, eta, bueno, zilegiak irbetzen zezkiten borroka guzien alde. Orduan, noski, ne iritzia jartze, ez, osea, batzutan urranditan sartzen naiz, baina nik beti iritzia
Botatze, eta bueno, Laforjaren kasuan, bueno, ez dakizuten entzat Laforja, bueno, Kataluniako gazte antolakunde bat, pixka, bueno, Poble Lliure erakundearen oso gertukoa, ba, ez da partekoa, baina horren gurukoa, eta, bueno, azken egunotan, egun dia oso diskutxo trans eskluientiak, eta azkenean hoi eta movida de xente hon da, baina, bueno, ni beti agertu izan naiz terfen aurka, argita garbi, eta, bueno, bere garaian inun zerrandan nik uste nahiko garbi geratu zala, eta, bueno, nintzako, ba, olako gorroto diskurtsuak seinalatu inbar dira, eta salatu inbar dira, eta borrokatu inbar dira, noski, ba, LGBT borroka, ba, beste entzaten momentutik, eta LGBT bisexuala netzenetik, netzen momentutik, ba, nire erantzunkizuna da ere LGBT foboak diren diskurtsoak salatzea, nez eta nire zapalkuntza zehatzari ez egokitu. Jakin da, nien ez zela hau txaraman barduna, ba, ez lesbofobiaren aurka borrokatzen denean, edo transfobian norka borrokatzen denean, baina, bueno, noski, nik sinalatuko ditut, bai, noski, ta salatuko ditut. Atzo, tu nintzen, bueno, nahi karnabala asko guztetan zait, hori, pairatuko ez zue apriletik aurrera, baina momentu ez zue gehiagi pairatuko, eta, zera, nahi kadizeko karnabala asko guztetan zait. Eta atzo, zegoen, 2006ko txapelketako talde etxarrenen repasoa. Eta inbartzuten Twitchen emisio bat talde txarrenen bideoekin. Osa, karnabaleko talde txarrak dia droga dura, osa, droga durísima. Eta nire honor supermotiba duta sartzeko. Eta sartu nintzen Twitchen, eta zegoen emititzen Zabiron Amabi dituriko pertsona bat, euskalduna. Eta zegoen elkarrizketa bat egiten. Eta superinteresgarri irutu zitzean, zen beretzako pertsona referenteak zianak euskal komunitatean, nik ez nitun ezagutzen. Eta hori iruditzen lilura garria. Ez, eta hori onginen komentatzen nola, badagoen jende ezberdina, gauza berdinak egiten, baina elkarren berri izan gabe. Ta, puntu zatitzailearekin, baina aldi berean potentzial berritzailea, adibidez, elkarrizketak egiten zitun, eta zan elkarrizketa bat, sare sozialetan euskarazko edukia sortzaren inguruan. Eta zan, komo, sonatzen dit, eza, gaiak sonatzen dit. Eta, au, eta interesgarri izan zen, porque zan, gai berdina, baina, influentzia ezberdinetatik iritsita gai berdinera, eta referentzia ezberdinetatik iritsita gai berdinera. Ta orduan, ikuspegia derrigor ezberdina zan. Ta ezakit, gelitu nintzen oso... Oso xokeatu, eta egia esan horrekin. Eno, no espero hori, eh? Qué guay. Gomendatzen dizuet, nahi balin baz, ez balin bazen duten ikusi, Zabiron Amabi dago Twitchen, eta grabatuta ukiko du, imaginatzen dut. Eta bastan den derregarri zentzen, elkarrizketa egia esan. Qué guay, bai, bai, bai. Indarrak ateratzen baituz, ikustatzen zait asko, indarrak ateratzea ezer egiteko. O sea, edo zer gauza egiteko... En fin, bai, aparte, interesgarra, izan daiteken oso politxea ibertzen zaita beharrezkoa ere, komunitatea dibertsua izatea, eta elkarren artean ez ezagutzea ere, ez? Osea, horrek, hoi baka puntu hon bat, dala, guk ikusten duguna, baina zabalagoa dala. Baina handiagoa dala, eta gainera, ez dakit, ba... leku ezberdinetatik iritsi daitekela jendia euskararen gana, eh? Bai, dauka, osea, neri sortu dizkit bi gauzak, zen bestetik baitare transmisio eza erakusten dit, ez? Nola, egon gaitezken jendea gauza berdinak egiten, baino askotan eraginak ditugun kanpotik zan nahi dut, erdaretatik, ez gehalako gai, ez egulako zeratan nahiko ateratzen gu elkarren artean ezagutzeko, ez? Eta orduan da, osea, ematen duzu, segun nundikan begiratzen duzun, dauka bere rollo tristea eta aldi berean bere rollo pozgarria. Eta pentsa beste komunitate batzuk,
Oza ez dela ohikoena hizkuntza zapalduetan, baina hizkuntza nagusietan hala gertatzen da, ez? Ez dira danak elkarren artean ezagutzen pilo bat dilako batez ere. Ba, bueno, oza, azkenean politia da, hori da, pena bat, azkenean, pues, gozta jende gehiago ezagutu eta aukera gehiago euki, hobe, eta aukerak baldin badaude, baina ez badira ezagutzen, adibidez, Julen Portillo ni hasieran, nun ezagutzen TikToken, eta ezagutu nun oso berandu, eta bea, ni baino lehen hasi izan bideoak itxen euskaraz, eta hasieran jende asko esaten zian, euskaraz ikusi eta lehenengo kontua, baina nintzen lehenengo kontua, bai, ikusi zuena bai, baina, ez, eta horonka, pena bat da ez dituzula ezagutzen, ez dituzulako ezagutzen beste kontu batzuk, hain eskasak, olako dukiak hain eskasak diren gurean, baina, bueno, pozgarria da, benetan. Bai, bai. Kaizeko karnabalean dago gauza bat, neri euskal kulturaekin nosoko konektatzen ditena, eta liberean, beste kulturekin txokatzen duna, eta da, Kaizeko karnabalean miresten da asko, miresten dira asko aurreko generazioak. Eta ibiez, gure herrian bazegon bertsolari bat, zitula, joen, nik ikusi hori kantatzen zailaro, eta sei urterekin horrelako zerbait. Eta ez zeuden, egun berdinean bertxotan, jende gazte-gaztea, eta jende gazte-gazte horrek ikustezun nolabaiteko isla bat, naiz eta estilistikoki ezberdinak izan ezun guztia, baina ikusten zuten zerbait, ez, pertsona horrengan. Eta ustez, hori dala, oza, transmisioa, euskal kulturan bastante gauza garrantzitsua izan dela, naiz eta ukiditun momentu kontestatarioak, bueno, aurrekoen aurkako momentuak nahi balin bazu, ez? Hori egon egon da, baina irutzen zait, beti egon dela joera bat, eta orduan, eta aldiz, gaztelerazko kultura zabalean, hori gutxiago ikusi da agian. Edo nik gutxiago sentitu etor. Bai, berba da, bai. Eta orduan, atentzioa ditu dit, joera aldaketa horrek, joer, nik ez dut esango, ez dakit, egotea gaur egun jendea sortzen gauzak, aurrekoak ezagutu gabe, eske da, benetan da gauza bat, liluratu nahuena pila bat, osea, ez dakit onora posizionatu oraindikan, ez dut ikusten oraindikan prozesatu behar du guztia, baino superinteresgarri irutzen zait eszenarioa. Ez dakit onerako txarreako, baina oso interesgarri irutzen zait. Bai, ai, nago, kriston tentxoan ze, misi, nire katua dago nire gainean, eta dago modo eraso. Eta orduan, edo zein momentuan, jauzingo dugu eta koskaingo dit, edo, bueno, en fin. Hortaz aparte, ez dakit zu momentuan, buruatu zeiten, itzegiten egin zinala edo, euskal komunitateari buruz, eta bar, nik batzutan, kezkatzen nau, nik xareetan ere egiten duten ezakit, pedagogia edo pedagogia baino ezakit, aktivismo edo, bueno, deitu nahezu moduan da euskal herriari dagokiona, ez? Eta, ostia, kezkatzen nau nola oso sareetan, oso deskonektatuta gauden Ipar Euskal Herriarekin adibidez. Eta, ez da, Ipar Euskal Herriko, Ipar Euskal Herrian baude gazteak, eta ez da gazteak, baina, bueno, gazteak diot, batez ere sareetan ibiltzen garenok gaztetxoagoak gielako. Baude gazteak, noski euskal dakitenak eta sareetan ibiltzen dienak. Eta ez dakit kezkatzen nau nola ez gean iristen hortara, dibidez, bon, ni TikToken, zorionez, ba, badazkat interakzioak, ba, Lapurdiko eta Baxenabarreko jendeakin, zuberoko, ez dakit akaten, baina kezkatzen nau, ez, pixkat nola, igual beste arlotan, Euskal Herrian beti historikoki, baina arte bintzat, ongean lotuago, eta sareetan, kristonabismoa dagoela. Ez dakit nola jokatu beharko genuke horrekin, da nola iritsi edo zer egin, da baina guk egitea ere, pues, baka, oi, egualde zentrismo hori ez, baina no se, horrek ezkatzen hau pixkat ere.
Bai, hortan arrazoi asko aukaztu eta nik ere sentituet. Orain dela denbora bat, bazegon tipo bat, azken aldean ez ikusi saretan, ezakit jarraitzen duen edo ez. Eta egun batean horrelako komentarioan bat egin nunde, ezakit, antzeko, orain egin detenen antzekoa, eta esan zian, ja, baino, xa, eta dena egoaldea, eta esan, joder, bai, arrazoi aukazu. En verdad, arrazoi aukazu. Bai, osea, nik ezagutzen euskal eduki sortzaile komunitatea, danak egualdeko agia. Bai, osea... Nafarroako, zea, ordezkari arkako sodakagu, hemen entzuten. Baina, bueno, ate ere naparra, ezta? Bai. Bueno, en verdad internacionala. Naparrasko, Internacionala. Bueno, bai, bai, andorran du. Baina... Baina bai, guztiz danok egoaldekoak, eta ez da, iparralden ez dagoelako gazterik edo eduki sortzailerik egongo dira, eta segurazki frantsesez, ba hemen gazteleaz sortzen dugun bezala, baina, oi, kezkatzen ez dakit nola iritsi, nola, ez dakit. Bueno, batzutan, eskuten zait burua pentsatzen hortan, eta... Hortan hori, osea, gauza oso interesgarria da. Gainera, nik uste esarean eazentrismoa ez dela horren nabarmena eta gainera hori igual esango barkozun Iruñek, eaetik kanpo bizien eta bueno, osea, Naparra den edo Iparroska Larkoa den norbaitek ze guk ezakit, ez ala den. Iruñez irikatzen egea. Egal dezentrismoa dagoela, eduki sortzaien on artean argitagarri dago. Esateko sareetan ez dala hainbeste nabaritzen eazentrismoa, nik uste orokorran leku guztietan nabaitzen dana, igual esan barko zuen eatik kanpo ko norbaitek. Horregatik nion. Horrekin esan nahi nuna, ez zan horren beste EAE referentzia baizik eta dagoela jende pila bat, osea, alucinantemente pila bat dagoela Nafarroakoa gauzak egiten sarean. Hori zan esan nahi nuna zehazki. Segun plataforma bueno. TikToken adibidez, ez? TikToken ala denik. Ona, puntu ona. Ni Twitchen egon pentsatzen eta Twitchen jende pila bat dago Nafarra horregatik. Esaten norbait itzeskatu du. Twitchen behar bada, bai. Bai, baina TikToken adibidez... Bueno, es que TikToken horrible. Da nada EAE eta gainea españoles. Kaixo Iruñe. Kaixo. A ver, es que izan da locura bat egon naiz ordenagailutik nola da. Entzuten eta joaten zen lehenago ordenagailutik hemendikan baino orduan ez dakit entzuten auzu beranduago. Baina, bueno, esartu nahi tokarrik esatera, esatea eskatu didazuena. Ea ezentrismo handia dago, eta Gipuzkoa zentrismo, are gehiago. Orain esango dut... Yes. Gipuzkoa zentrismo handia dago. Iruñe. Iruñe, tia. Ya está. Es que joi, ikusi dut filtroen hori eta probatu ernuen barkatu entzuten ari zaretenak, baina. Es que nabil hemen txosten batzuk egiten, kesi Twitterreko fanak impresioak inoseke, eta entzuntzaituzte ganean esan dut. Bakarrik pixkat bazilatzaren sartuko naiz. Eta... Agur, Iruñe. Agur, Iruñe. Ba, hori, orduan azkenean, hori, Twitchen komunitate guztia egualdekoa da, TikToken komunitate gehiena EAEkoa, orduan, nola iritsi beste ere muetara, zaila, eta nik uste ezarritako muga hori asko nabarmentzen dela hemen sareetan. Beste esparru batutan, baino. Bai, nik ere usteet gainera badago hizkuntza ezberdinak hitz egite, osea hizkuntza handiak ezberdinak izateak dakar, adibidez Twitchen gazteleazko komunitatea da erraldoia.
Eta orduan oso erreferente handia. De hecho, nik uste Twitchen gauden jende asko gaudela Twitchen parte handi baten erdal komunitate horrek erakarrita. Eta gero, jungea gure bidea egiten. Baino erakarri, erdal komunitate horrek erakarri gaitu. Bai, noski, eta azkenian, hoi, diglosia gatikan, eta hizkuntza zapaldu, bueno, gure hizkuntza zapaldua dalako, azkenian gertatzen dena, hoi, sareetan ibiltzen gara bakoitzak, hizkuntza nagusi hortan, enpusatutako hizkuntza nagusi hortan, eta horrek eraman gaitu, badibidez, empatizatzea, edo lotuagoak egotea Galiziako, edo Kataluniako komunitateakin, Ipar Euskal Herriko komunitateakin baino. Eta hoi, ostia, azkenian ezagutzen dugu Galizian egiten dana, Andaluzian egiten dana, Katalunian egiten dana, baina ez ditugu, nik bintzat frantsesez dakit, orduan, ezin dut kontsumitu edukia frantsesez. Baina ez dugu ezagutzen, eta guk alegin handiak eta izugarriak izan ditugu euskal edukiak sortzeko, eta hainbat ekimen eta plataforma sortu dira, eta 3000 tuit nik esango nuke gaur egun oso aipatu behar duen dala, ze lan handia indulako. Eta ez, baina horrekin alere ezkia iristen, ezakit, simaz. Aipatu betenak ezka bezala, eta gitu, ezkiot, buelta gehiago eman nahi oen, ez dakau, nik uste hausnartu beharko genukela, zergatik ezkia iristen, eta hori baina, jazta. Bai, reflexio interesgarria, eta iruditzen zait, hori, pentsatzeko ematen duna. Ez agian gaur eta orain, baino bai pentsatzeko ematen du. Bale, esperoet interesgarria iruditu izana, ikusi batzuk gelditu zatela hasieratik one arte, eskertzen da pila bat, eta esperoet hori, interesgarria iruditu izana, eta urrengo astera arte. Berriro promoa, ez dakit sartu deten lehen, urrengo astean gaia nahi dut izatea rol jokuak, espazio frikiak eta euskera, eta orduan, pues hori, nahi balin bazue, pues urrengo astean, 10:00. Eta mi esker gomiatagatik ere, eta entzutagatik, nire txapago. Oso interesgarri izan da. Posten naiz. Bueno, pues urrengo astera arte orduan, ¿vale? Mi esker gaon. Agur.